jendea jakitun da momentu berezi baten gaudela. Hau ez da, ekaina gamarrekoa ez da mobilizazio bat gehiago. Ez da, bueno, aurten ez banoa urren urten jungo naiz. O hemen diseia betea, ez. Ez da ongo. Hau da, mobilizazio historiko bat. Hau da, aro berri bati hasiera emateko mugarria izan daitekeen, eta hori gure esku dago, mobilizazio bat. Eta ordun, mobilizazio historiko horrekin, eta kontestu historiko honekin, ikusten duena da, herritarrak sintonio horrekin bat egiten ari direla. Eta, bueno, ekainaren amarrean ikusiko dugu, baina gu sinisten dugu, herri honetan, gai izango dela, momentu historiko honen sintoniarekin konektatzeko. Guk, lehenbiziko urten, gizakata egin ninduen eta 150.000 lagun bildu ginuztenen, ikusi dugu horrek horregeztu egun batetik beste panorama aldatzen, baina ikusi dugu horrelako mobilizazio hori gabe, ezkinekela 5 urtera, egindako erronkak egiteko gai izango. Ikusten dugu, orain dela 4 urteko mobilizazio horrek bere etekinak eman dituela, eta dudik egiten ez dauna da, ekainan 10-eko mobilizazio haundi honek, aurrera bai da, poso oso garrantzitsua dutzeko dula. Guk zerbait esateko balen bagogu da, gure autetxi, gure parlamenta legebiltzarkidek iritsi beharko luketen adostasuna izan beharko lukela euskal gizartearen baitan dagoen sintoniaren araberako adostasunetara. Hau da, bagaude momentu baten nun hemendik 400 kilometroa izugarrizko zalaparta dabilena. Eta aurrera pausoak baino, atzerako pausoak emateko intentzio guztiarekin dabiltzenak. Herri honetan zerbaiten jakitu balin bagea da, ziklo bat izteko baldintzak eta osagaiak osatzen ari dira ziklori izteko, eta zerbait nahi balima dugu da, aro berri bat iriki herri honetan. Eta aro berri hori iriki eta luzeak begira balin bada, da demokrazian oinarrituta eta oinarri demokratikon baitan. Hau da, herritarren borondatea aintzat hartzen duen, aro etorkizun batean ez da.